Epaileak 15 ditu gaur astelena da, asterago egunak utzi dizkigunak besterik. 100.000 lagun inguru bildu dira Bilboko kaleetan euskal presoen eskubideen alde. Urrian Madrilen manifestazio egin nahi duela iragarri du Sarek. Iruñeko aurrekontuak babestuko ditu Arantzadik, baina babes kritikoa emanen dio. Iruñeko udalak justiziaren eta oroimenaren aldeko hirien sareko burutza Bartzelonari utziko dio. Nafarroako gobernuak urte osoan zehar irekiko du etxebizitza eta eraikinak zahar berritzeko deialdia. Martxoak 8ko greba feministaren prestaketak hasi dire Iruñan, hurrengoa datorren urtarrilaren 24an eginen da, eta asanbladara joateko gonbitea luzatu diote emakume orori. Arratsaldeko 6etan izanen da Iruñeko Zabaldin. Osasuna playoff postuetara hurbildu da Sevilla Atletikori irabazita, gorritxoak huts eta bat irabazi dute David Rodríguezek gola sartuta. Nafarroako gobernuak duen Eiakoeko 4 bideri buruzko eskaintza turistiko zabala aurkeztuko du Fiturren 2018ko edizioan. Astelehen honetako albisteekin hasteko 100.000 lagun inguru bildu dira Bilboko kaleetan euskal presoen eskubideen alde. Herritarrek ez zuten huts egin eta urtero bezala milaka lagunek erantzun zioten larunbatean Sareren deialdiari. Bilboko kaleak bete zituzten euskal presoen giza eskubideen alde elkarrekin aurrera egiteko prest daudela adierazteko manifestaziorako aukeraturiko leloak aldarrikatzen zuen bezala. Baina urtengo deialdiak izan zuen berezitasunik, egun barean iragarri baitzen Frantziako gobernuak baduela asmoa euskal presoak Euskal Herritik gertuko espetxetara mugitzeko. Albisteako jartzuna izan zuen eragile politiko eta sindikalen adierazpenetan, amaierako ekitaldi politikoan eta mobilizazioan parte hartu zuten herritarren gogoan ere. Kike Amonarriz soziolinguistika eta telebistako aurkezleari eta Beatriz Talegon PSOEko zuzendaritzako kide izandakoari egokitu zitzaien Sareren izenean amaiera ekitaldiko agiria irakurtzea. Bakegileak eta oro har Ipar Euskal Herriko gizarte zibilak etaren armagabetzearen auzian egindako lana eta Parisen abenduaren 9an antolatutako mobilizazioa goretsi zuten. Amonarrizek eta Talegonek nabarmendu zuten aurrera pausoak ez direla soilik Ipar Euskal Herrian gertatu, gogorazi zuten Eusko Legebiltzarrean eta Nafarroko parlamentuan gaixo larri diren presoen askatasunaren aldeko adierazpenak onartu dituztela PP eta UPN ez beste indar politiko guztien babesarekin eta sindikatu guztiek ere bat egin dutela eskakizun horrekin. Hizlariek esandakoaren arabera oinarrizko eskubideak dira auzian daudenak. Bere hitzaldiaren zati labur bat katalanez egin zuen Amonarrizek eta elkartasuna eta maitasuna adierazi zien Kataluniako preso politikoei. Haietako batzuen senitartekoek larunbateko Bilboko manifestazioan parte hartu zuten. Eta urrian Madrilen manifestazioa egin nahi duela iragarri du Sarek. Espainiar estatuko hainbat eragileekin hartu emanak dituela eta haien ondorioz Espainian euskal presoen eskubideen alde dinamikak eta ekinmen desberdinak egiteko asmoa duela iragarri du erran bezala Sarek. Larunbatean Bilbon egindako manifestazioaren oso balorazio baikorra egin du Sarek. Frantziak presoak hurbilduko dituela iragarri ostean Espainian mugiarazteko lan egingo duela jakinarazi du. Azken hilabeteetan hainbat eragilerekin kontaktuan egon dela jakinarazi ostean, urrian Madrilen manifestazio egin nahi duela iragarri du. Larunbateko manifestazioaren balorazioa egiteko prentsaurrekoa eman zuen Sarek Bilbon eta gogora ekarri du Europako Legebiltzarrak ere eskatu zuela euskal presoak Euskal Herriko espetxetara gerturatzeko. Joseba Azkarraga eta Begoña Atxa bozeramaileek jakitera eman dutenez, hainbat kontaktu diskretu izan dituzte azkenaldian eta euskal presoen eskubideen urraketa lantzeko taldea sortuta daukate Espainiako estatuko hainbat eragilerekin eta jele elkarlanaren ondorio izatea nahi dute Madrileko manifestazioa. Azkarragak esan du urte hau oso garrantzitsua izango dela. Gizarte zibilak PPren esku dagoen Espainiako gobernua mugiaraztea da beraien helburu nagusia. Iruñeko aurrekontuak babestuko ditu Arantzadik, baina babes kritikoa emanen die.
Montoro legea deritzona beteta PP gobernuaren amarruei men egin zielakoan dago Aranzadi eta hala ere Iruñeko aurrekontuen alde bozkatuko dute haren 3 ordezkariek, baina babes kritikoa da eskainiko dutena. Aukera paregabea galdu dela uste du Aranzadik bestelako aurrekontuak egiteko. Gainera, gertatutakoaren aurrean aurkako jarrera publikorik egon ez delakoan dago taldea eta informazio falta salatu du. Salatu dutenez, Ogasun Ministerioak Iruñeko inbertsiorako aurtengo aurrekontuetatik gutxienez 3,5 milioi murriztu ditu. Kontuan harturik aurreko urteotan izan diren inbertsio soberakinak eta urten gauzatuko direnak. Udal Ogasun saila murrizketako onartu dituela uste du Aranzadik. 3,5 milioi horiekin egin ziteken guztia zerrendaratu dute Aranzadik ordezkariek. Etxe bakoitzen inbertitzeko 700.000 euro, emakumeen etxearen proiektua martxan jartzea 900.000 euro, Amaiur ikastolako eta Bazkez de Meiako sukaldeak berritzea, eta Barainain Burlata Ardatza eta Labriteko bizikleta bidea. Eta Iruñeko udala justiziaren eta oroimenaren aldeko hirien sareko burutza Bartzelonari utziko dio 2018. Iruñeko udala justiziaren eta oroimenaren aldeko hirien sareko burutza utziko dio Bartzelonari 2018an eta memoria historikoarekin lotutako ekimenak bultzatzen jarraituko du. Hala nola, 78ko Sanferminetako gertakariei buruzko batzorde bat sortuta, erorioen monumentuaren etorkizunari buruzko eztabaida abiatuta eta diktadurak isilarazitako pertsona esanguratsuei aitortza egiteko kanpainarekin jarraituta. Gai honi buruzko jarduketa hildoak aurkeztu ditu prentsaurrekoan Iruñeko alkate Joseba Sironek eta gogora ekarri ditu baita ere udalakiaz gauzatutako ekintzak. Hala nola hiriko kale izendegian diktadurako toponimoak ordezkatzea eta ordura arte isilarazitako beste figura batzuk sartzea, erorien monumentuaren kriptako hilerria istea, gerra zibilaren eta frankismoaren garaiko Nafarroko oroimen historikoari buruzko fondo dokumentala izeneko txostena, Nafarroko Unibertsitate Publikoak egina eta frankismoaren krimenen aurka aurkeztutako kereila. Iruñeko udaleko zenbait ordezkari Bartzelonara joango dira urtarrilaren 22an justiziaren eta oroimenaren aldeko hirien sareko burutzaren lekukoa ofizialki uzteko hiriburu katalanari. Nafarroako gobernuak bertzalde urte osoan zehar irekiko du etxebizitzak eta eraikinak zaharberritzeko deialdia. Etxeko galdara aldatu nahi duzu, bainu gela egokitu behar duzu, isolamendu termiko eta akustiko hobetzeko leihoak aldatu behar dituzu, zure bizilekuko jabeen komunitatea eraikinaren estalkia aldatzekotan dago, aurreko galdereketako baten erantzuna baiezkoa bada eta baldintza jakin batzuk betez gero horietara bideratutako inbertsioa diruz lagunduko du Nafarroako gobernuak, banan-bana eta beste inorekin lehiatu gabe eta obra bukatu eta 2 edo 3 hilabetetara ordainduko dio aurrez onartutako zenbatekoa, ez da zertan eskabide perik bete. Nazioko lurralde osoan dagoen prozedura bakar bati esker urte osoan zehar irekiko du gobernuak etxebizitzak zaharberritzeko deialdia, ohiko etxebizitza izan beharko dutenak laguntzek ez dute inolako aurrekontu mugarik eta ez dute ez amaiera eperik. Eta ondorioz ez dira eskatzaileen arteko konkurrentzia erregimen batean eskatuko. Eskatutako laguntza guztiak emango dira baldintzak betetzen badira beti ere. 25 urtetako gutxieneko antzinatasuna izan beharko dute etxebizitzek diru laguntza eskatu ahal izateko eta eskatzailearen ohiko etxebizitza iraunkorra izan beharko dute. Bete beharreko beste baldintza bat, obraren aurrekontua 2.000 eurotakoa izan beharko da gutxienez. Honen inguruko informazio gehiago nahi izanez gero, gobernuaren web orrian izanen duzue eskuragai. Martxoaren 8ko greba feministaren prestaketak hasi dire Iruñan. Parte hartze handia izan zuen lehenengo asanbladak eta datorren urtarrilaren 24an egingo den hurrengo asanbladarako gonbidapena luzatu dute. Gogoratu, hurrengo urtarrilaren 24an arratsaldeko 6etan Iruñeko Zabaldin eginen dela. Iruñerriko mugimendu feminista martxoaren 8irako deituta dagoen greba feminista prestatzen hasi da. Parte hartze handia izan du lehenengo batzar irekiak eta datorren urtarrilaren 24an eginen den hurrengo asanbladara joateko gonbitea luzatu diote emakume orori. Arratsaldeko 6etan izanen da Iruñeko Zabaldin. Eta kirol eta
Osasuna playoff postuetara hurbildu da, Sevilla Atletikori irabazita gorritxoek 1-1 irabazi dute David Rodríguezen golari esker. Osasuna 1-1 irabazi dio Sevilla Atletikori eta igoera playoff postotara gerturatu da. Gainera talde gorritxoak aurkariek baino partida bat gutxiago jokatu du, Nastiken aurkakoa atzeratu egin baitzen elurragatik. Lehen zatia parekatua eta ia abagunerik gabekoa izan zen. Bigarren zatiaren hasieran 54. minutuan Osasuna gola sartu zuen David Rodríguezen bitartez 1-1. Azken txanpan berdinketaren bila joan zen Sevilla Atletiko, baina Osasunak emaitzari eutsi eta 3 puntuak eskuratu ditu. Eta astelehen honetako albisteekin bukatzeko Nafarroako gobernuak Donejakoeko lau bideri buruzko eskaintza turistiko zabala eskainiko du Fitur 2018 edizioan. Nafarroa puntu kardinal guztietan zeharkatzen duten lau ibilbideak, Doneiako bidekoak foru komunitateko pabiloiaren protagonistak izango dira nazioarteko turismo azokaren 38. edizioan. Madrilen egingo da urtarrilaren 17-tik 21 bitartean Fitur nazioarteko turismo azoka. Nafarroako gobernuak baliabide horien aukerak hurbilduko ditu bisitariengana 2017-2025 denboraldirako duen estrategiaren funtsezko ardatzetariko bat baitira eta Nafarroako markaren helmugarik ospetsuenetarikoa ere bada. Exekutiboaren asmoa da era honetan duen erakargarritasuna indartzea dibertsitatearen, soziabilitatearen, gastronomiaren, kontakizun historikoen, paisaiaren eta iraunkortasunaren bitartez. Nafarroa zeharkatzen duten Doneiakueko lau bideak hauek dira, frantsesa horregatik Bianarakoa eta horren bigarren adarra Zangotzatik Gares herrira. Baztandarra Atlantikoko Pirineoak Baztango haranetik igarotzen dituena eta Ebroko bidea Nafarroan Kortes herritik sartu eta Ebro ibaiaren alboan igarotzen dena. Garapen ekonomikoko lehendakari ordeak Manu Ayerdik aurkeztu du Nafarroako stand Fiturren. Era horretan foru komunitatea iaz bisitatu zuten datuak ezagutzera eman ditu. 2017ko azaroa bitarte bildutako datuen arabera sektoreak goranzko joerari eusten dio Nafarroan, bai bisitarien kopuruaren aldetik, bai portzentajearen aldetik ere. Fitur nazioarteko turismo azoka garrantzitsuenetarikoa da mundu mailan eta hala Nafarroarentzako erakusleiho handia ere bada. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Eguneko ordu askotan ateri eutsiko dio eta zeruan lainoak eta urdinguneak tartekatuko dira. Girorik argiena hegoaldean izango da, ipar isurialdean aldiz lainoak gailenduko dira. Arratsaldetik aurrera lainoak ugaritu eta euritara joko du, ipar parteko eskualdetan batez ere. Hego-mendebaldeko haize suabea nagusituko da, bolada indartsuago batzukin kostaldean. Temperatura pixka bat igoko da hegoaldean bereziki. Asteartean temperaturaren gorakada nabarmentuko da. Kantauri isurialdean temperatura maksimoak 15 gradura gerturatuko dira eta minimoak ere igo egingo dira. Egun sentia ez da ainotza izango. Ipar partean zeruan lainotsu agertu arren euri gutxi espero da. Hegoaldean berriz urdinguneak ugariagoak eta zabalagoak izango dira. Mendebal eta hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta kostaldean boladaka bizi joko du. Gaur astelena goazen egunak utzizkun albisten errepaso egitera titularrekin. Ehun mila lagun inguru bildu dira Bilboko kaleetan euskal presoen eskubideen alde. Urrian Madrile manifestazio egin nahi duela iragarri du Sarek. Iruñeko aurrekontuak babestuko ditu Arantzadik, baina babes kritikoa emanen dio. Iruñako udalak justiziaren eta oroimenaren aldeko hirien sareko burutza Bartzelonari utziko dio. Nafarroako gobernuak urte osoan zehar irekiko du etxebizitza eta eraikinak zahar berritzeko deialdia. Martxoak 8ko greba feministaren prestaketak hasi dire Iruñan, urrengoa datorren urtarrilaren 24an eginen da,
eta asanbladara joateko gonbitea luzatu diote emakume orori. Arratsaldeko 6etan izanen da Iruñeko Zabaldin. Osasuna playoff postuetara hurbildu da Sevilla Atletikori irabazita. Gorritxoak 1-1 irabazi dute David Rodríguezek gola sartuta. Nafarroako gobernuak duen Jakueko lau bideri buruzko eskaintza turistiko zabala aurkeztuko du Fiturren 2018ko edizioan. Eta bertzerik ez gaurkoz, mila esker zuen arratagatik eta arratsalde ona izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.